itxosoko mundue gizonen mundue da. Andraskoak zelan manejaten zari gizonen mundu horretan? Nik esan betzu nik urte askona hemen, eta sekulo bez, ez dut eukixlako arazoik hor aspektun. Ni oso ondo onartu nahi beti, eta egon na behian, goxan, toki guztia mobina, eta sekulo bena sentiu eze diskriminantea tantra moure, ez geixaba demostra birotela, eta bai egixera, gatxauera, horren beste gizon tartin lan etxi, baina nik ez dut sentiu sekulo bez, eta todo lo contrario, ni oso ondo moldatu bai deskarrako pertsonakin, hor deskarra gizonetan makumeraz, bai bentako armadorikin, bai maioristakin, bai minoristakin, sekulo bez dut konsidera hoxe desberdintasun esango zau. Sekulo bez, nik esan eke pertsona bat oso onartu izana, gaina nik pertsona importantia dela, onartu izana pertsona moure, ez emakume moure, edo ez, eta ez dut euki sekulo arazoik, sekulo bez. Eta gaina oso harro, hemen mundun emakume, eta gaina hori izan biga, ez bat eta bi lau. Izan biginake, 10, 15 eta dozenaka izan biginake. Eta ni pentsatzen dut, hemen sekulo ez dela ipini oztopoik emakume izan edo gizonezko izan. Eta bai nire jefe finaletan, nire jefe oso eukiro jefe ona, eta daka jefe ona, eta sekulo ez dut euki hori sentiuti bai ekonomikamente eta bai laboralmente emakume edo gizona izan. Hartu bana edo konsiderada izan pertsona mure.